Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturaren zabalkundea, hemen zuen irratian, Euskal Herria irratian kultur arloa. Herri kirol bihurturik ditugu lanbide zaharretako batzuk. Guztiz galduak edo galdu urren dauden ofizioak. Eskulanez eginak eta indarra behar izaten dutenak, indarra eta habilidadea ere bai, indarra nola aplikatu. Tresnaz lagundurik, tresnak baliatu eginak baina mekanizazioaren aurretik. Herri kirolei begirada emateko moduak eta perspektibak badira, historia eta bilakaera hartuz, ikuspuntu etnografikotik, funtsean kulturaren heinetik. Mikel Lasarte kirolaria da, baita irakasle ere. Herri kirolak banan aztertu eta hitzez eta irudiz ederki hornituriko argitalpenak prestatzen eta plazaratzen ari da. Segari eskenitakoa ez da lehena, eginak ditu lehenagotik eta argitara emanak, harri jasotzeari, aizkorari, trontzari eta beste batzuri eskeniak, baina atera berria dena da hemen eskutartean dugun hau, segarena. Argitalpen hauek, Herri Kirolen Federazioak eginak, alde batetik hasi ezkero euskaraz, bueltaman eta gazteleraz. Sega, euskaraz, tresna eta jarduera ere bada. Erderaz, tresnari segari guadaina esaten zaio, baina jarduerari nola, Mikel Lasarte. Bai, siega deitu diogu, jokoni. Eta, esan behar, aspaldiko, badirudi gaur egun segaz hitz egitea zerbait prehistorikotaz ari garela. Baina ez da hainbesterako. Datu historikoa kontutan hartzen baditugu, duela 50 urte eskas sortu ziren lehenengo segadora mekanikoak, belarra ebakitzeko Nafarroko mendialdean. Hemen Iruñerrian aurretik sortu ziren hiriek bultzatzen zituzten segadora mekanikoak, baina aurretik dena higitaiak erabiliz egiten zen. Beraz, hemen tresneria hori oso arrunta alde batetik eta bestetik oso garrantzitsua izan da, naiz eta gaur egun pixka bat perspektiba historiko hori galdua egon. Gertatzen dena sega luzea, hoi belarretako dena, itaia, sega txikia esan ditekena, garitako gari biltzet alakotan, tresna txikiagoa izan du dela erabilia. Bai, segak higitaiak baino 5 aldiz gari gehiago edo zereal gehiago mozten du. Kontua da, higitaia erabiliz sortak egitea errazten dela. Eta sega erabiliz berriz, zereal hori dena lurrean gelditzen da eta gero ondoren berriro bildu behar da eta horregatik erabili izan du da gehiago higitaia. Baina zerealetako ere garitako eta erabili izan da sega hundia? Bai, sega hundia erabili izan du da, halako egurrezko suplemento bat jarrita, nolabait zereala montonetan edo uzten zuena. Kontua da, zereal hori pixka bat nahasia gelditzen zela. Eta higitaia erabiliz esku batekin hartzen zen garia eta bestearekin moztu egiten zen azpitik. Orduan, pikorra hobeto kudeatzen zen. Betir eta hori gari bilketarako makina mekanizazioa, igual lehenago ere hasia da, bentsatez sail haunditakoa, hor gogoan ditugu Gasteizen, iten ajuria, haiek eta hoen ja, museotan, museotan eta ikus litezke bat edo beste. Bai, badirudi hemen Orkoien goherrian bildutako datuen arabera, 1800 eta 80 urte arte dena eskuz egiten zen, laiak erabiliz eta egitaia erabiliz. Ondoren hasi ziren ja hirien bitartez eta zereala ebakitzen. Eta aurrera pausu garrantzitsua izan duzen, segadora atadora edo deitzen den hori sartzea, 1930 eta 30 urtean. Eta ondotia etorri ziren kosetxagailuak, 1940 urtean. Lehendabiziko kosetxadora haiek zertzien, tresna geldi zeudenak eta
gero azken generazioko hiek ja apartu utziko ditugu. Betire, eta esatekoa gari biltzeko eta tresna hoietatik ez zaigu etorri kirolik edo apusturik edo akaso bai, eta edo hor dagoen variantea, laiaren ere esan duzu, ez mozteko baizik lurra iraultzeko tresna, ez? Bai, herri kiroletan kirol asko daukagu, esan daiteke baserrian egiten ziren lan gehienak kirolera eraman direla, baina ez guztiak. Adibidez, laien kontu hori pixka bat folklore bezala edo gelditu da, baina egiten da hemen inguruan, eta gero igitaiak ez du inongolako... Betire, laiekin berezko lana litzateke, lurra iraultzea, hor proba ez, zola gainean hor laizterka ibiltzea. Hori da, bai berez proba da lurra iraultzea. Gaur egun, garai haietako oroimenez bezala edo egiten da, bai karrerak egiten dira, baina, ez du zer ikusirik. Beti ere, kultur moduan hor dago eta ona dago. Eta ideia bezala nota hartzekoa, Mikel, hor ez dakit, Gere Kirol Federaziotik eta laien laizterketa, zaporea, kurioso izalitzeke, baina lur sail baten jarri eta, kirol dezan. Bai, lan polita eta oso ekologikoa, karbono dioxidorik sortzen ez duena, eta aldi berean, gimnasia eta egiteko laguntzen duena. Ez dagoenaz, haitu gara, gehiago beharko genuke, dagoenaz edo egondenaz, eta sega lana, eta hemen bai, baserri giruan eta igual guk ezautzen ez duna, edo hemen Nafarro alde honetan eta izan ote den hor segalari ezaunik, segan bakarra, sega eta laizterka, kombinatuak ere ezautu izan ditugula. Bai, segan egia esan herri kirol federazioak hau egitea, hau atera du pixka bat kirolau Nafarroan bultzatzeko. Segan Nafarroan asko aritu izan du dira baserritarrak, baina ez da apusturako edo lehiarako zaletasun handirik egon, Gipuzkoan eta Bizkaian egon den bezalaxe. Baina hala ere, hola nabarmentzeko, bera inguruan eta egon dira historian zehar, aipamenak egiten dira 1950 urte inguruan, bazen hor beran, Francisco Goya Lasaga Nafarra deitzen zioten segalari nahiko ospetsua. Gaur egun ere baditugu Euskadiko txapelketan eta aritzen direnak, baina herri kiroletan arraroa bada ere Nafarroan hain kirolari onak eta ditugunez aizkora apostuetan, arri altxatzen eta bar, segalarietan ez da halako kirol garapenik egon. Zertikote, hemengo lurrak belarriak eta belaiak ez horren beste zelaian baizik maldatsuak izan direlak, ez da, Larraunalde hortan da batik bat hor Larraunaldea, Leitzan, Araitzen eta bar, beste ohitura batzuk egon dira. Hor bakarka aritu izan du da jendea, gazteak aritu, baserritarrak aritu izan du dira, apostu barrutietan, eta helburua zen, apostu barruti horiek oso handiak izaten ziren, 10.000 metro, 11.000 metro, eta egun osoan zehar amaitzea, bertako belarra moztea izaten zen helburua. Eta nahiko lan astunak eta gogorrak izaten ziren. Pentsa, 11 gaur egun egiten den txapelketa batean, gutxi gora bera, 2.500 metro ebakitzen dira, eta 11.000 metro ebakitzea, naiz eta egun osoa izan lan hori burutzeko lan ikaragarria da. Beraz, egun osoko lana. Ohitura zegoen, apostu barruti bat hartu, belar eremu handi bat hartu, eta hori egunean botatzea, bakarka. Ordu zen luze zabalera, ez horren beste goini egiten delako, apostu egiten denean, geho pixuan, ez? Pixuan zain bateko karga den. Segaren oinarrian, kontua da, ordu betez, ahalik eta belar kilo gehien ebakitzea. Nazioarte mailan ere aritzen dira segan, Europa mailan egiten dira txapelketa asko, batez ere Alpe inguru guztioietan, bai Italia, Alemania, Suiza, segalari oso onak daude gainera, baina beste era batetara aritzen dira, 100 metro karratu hartzen dituzte, eta horiek moztea da helburua ahalik eta azkarren.
azkarren, baina gero jakina, pisua neurtuz. Esan nahi dut, belarra nundi mozten duzun, goitik, betik eta ordenak emanen dizu, asaleko mozketa bat eginez, luze zabalera handia bai, baina gero karga gutxi. Bai, Europa mailako txapelketetan azkartasunak bakarrik inporta du. Belarra ez da pisatzen, beraz hango segalariek belarra gogoragotik mozten dute. Hemen berriz pisua bilatzen da, eta segaren aztala lurrari itxasita joaten da. Ahalik eta pisu gehien ateratzeko. Beheko aldean belarra astunagoa izaten baita. Bueno, eta hemen, batetik segak tresna bera, eta ez dakit hor aldagaia handia dagoen, eta gero izena ere teknologia pixkatik esi beharko genuke, esan edut hortza edo nola esaten zaio hor, mozten duen zati horri, labanka dabilen horri. Ahoa, bizkarra eta taloiaz osatzen da sega. Aposturako sega gainera, sega pixka bat handiagoak izaten dira. Ontzetan neurtzen dira, 34 ontza izaten dituzte, eta bai, metro bat eta 25 zentimetro. Eta errendimendua benetan ona da. Gaur egungo desbrozadora mekanikoek lortzen dutena baino handiagoa. Sega kolpe batean, 2 metro karratu ebaki daitezke. Eta hori, bai, hozkak 2 metro terdiko luzera izaten du, eta ahoa 40-50 zentimetrokoa izaten da. Kontua da, lan neketsuagoa dela. Desbrozadora erabiliz, desbrozadora zintzilikatuta joaten da bizkarrean, eta errazagoa egiten da. Bai, zer den garbilago, eta hori beste litzake, baina hori indikan ere, hortza ongi zorrostua, hori garrantzi handikoa, eta geoteknika zeitzen dinen dugu, baina bat gutxenik behar dena da, hor aizto horrek edo mozten duen superfizia izatea luzia, izatea gaina kurbatura jakin batekoa, eta batez ere ongi zorrostua, nola? Bai, lehenik eta behin sega pikatu egin behar da, ingude eta mailu tiki batekin, kolpeka, kin, oso lan astuna da, oso jende gutxi daki gaur egun sega ongi pikatzen, eta gero pikatzeaz gain sega zorroztu egin behar da. 15 hogei metro belar ebaki, eta ondoren berriro sega zorroztu egin behar izaten da, etengabe. Egun bateko lana egin, gutxi gora bera, eta berriro pikatu egin behar da. Beraz, teknika aldetik, teknika aldeak, arloak, garrantzi ikaragarria dauka sega aritzean. Alde batetik tresneria ongi prestatuta egon behar du, eta gero bestetik kolpeak eta ongi eman behar dira. Teknikan hor, heldulekoa nola esan duzu, besua? Bai, normalean, ezkerreko besoak eramaten du sega, nolabait zuzentzen du sega, eta eskuineko eskuarekin, giro bat eginez, belarra ateratzen da. Beti ere segari korputz osoarekin lagundu behar zaio, korputz osoa makurtu behar da, belaunak sartu, eta baita ere bizkarraren giro hori garrantzitsua da, belar maila eskuinetik ezkerrera ateratzeko. Eta gero betire bakialdia hori horizontala etzana, lurraren arrasekoa eta izateko, hortxe teknika ez, no? Bai, teknika, gero oso lan neketsua da, segalaria une oro makurtuta joaten delakoz. Hanka kasko nekatzen dira, eta gero gerria ere bai, eta arnastea nahiko zaila izaten da, bai, makurtuta joaten delako segalaria. Da, leku guztietan topatu ditugu, bai Nafarroko mendialdean, bai Erriberan, erdialdean, Nafarroan, segalari honen aztarnak. Kasu batzuetan, gehienetan belarra ebakiz, eta beste batzuetan, alfalfa, luzerna, eta horrelakoetan ere bai. Oindik ere gauza askotxo galdetzeko, inork oindik segitzea alduen bere belarrietan eta segatekin lanean edo ia dena makinaz mekanizatua dagoen? Bai, baserri malkartxoenetan eta oraindik sega erabiltzen da, baina gero eta gutxiago. Segadoren sorrerak asko atzeratu zuen sega tresna moduan, baina azken urte hauetan desbrozadorak atzeratu dute gehiena segaren erabilera. Kontua da, desbrozadora arrankatu eta erabili daitekela. Sega berriz, pikatu egin behar da lehenik, zorrozten jakin behar da, eta gero naiz eta lana asko egiten duen, desbrozadorak adina lan egiten du, baina esfortzu gehiago eskatzen dio baserritarrari.
segak eta bere aldagaiak hiztegian eta euskarazko espresiotan eta hor utzi dute arrastoa desente. Segapoto edo sega da, eta gisa honetakoak, ikusten da, batetik, segurazki, zabaldua eta sustraitua egon den jarduera bat eta tresna bat izan dela, eta gero bestetik espresibidaderako joku ematen du, segapoto. Bai, segapotoa da, zorroztarria eramaten den lekua nolabait. Hori da, garai batean behien eta hirien adarrak erabiltzen ziren, gaur egun ja egurrezko, normalean lizarrez egiten diren zurak erabiltzen dira. Eta bai, gure espresioetan eta segapotoa egia esan asko erabili izan da. Bai. Zer esateko? Zer adierazteko? Nolabait, moztaka eta erabiltzeko. Persona hola txiki xamarra denean eta segapoto eta esaten zaio. Sega da, eta hortik uste dut hau ikur universala dela, ez eriotza erioa, hor buru ezurra eta gero bere sega handiarekin. Eriotzaren irudia sega daraman espektro kapeladun batekin lotzen da. Eta sega pixka bat eriotzari eta lotuta dago, egia da. Eta kontua da, hau guztia eta desente gehiago segari buruzkoa, oin publikazio batean bildua dagoela, Mikel, eta hau jakin nahi dugu, nun eta nola topa liteken. Bai, argitalpen hau Nafarroko Herri Kirol Federazioaren bitartez eskuratu daiteke. Doakoa da, Nafar gobernuak eta beste zenbait udaletxeek lagundu dute bere argitalpena. Doanekoa da ikastetxe, zentru publiko, kirolarientzat, eta salgai jarriko dugu beste nahi duten guztientzat, eta kirolaz gain beste zenbait datu etnografiko, historiko eta kulturalak ere aipatzen dira, eta gustatzen zaion jendeari. Mikel Lasarte, herri kirolari eta kirol hauen ezagutzaile eta divulgatzaile. Segari buruz ezagutu ditugu zenbait kontu. Gehiago ere badira idatziak edo ohiei buruzko argazkiak. Besteak beste dena esaten hasita, Lasarteren beraren aitarenak, hoiek denak ikusita irakurri nahi izan ezkero, argitara emana dago, errebista moduan esaten ari garen eta Lasarteke prestaturiko segari buruzko monografikoa. Hemen aditu dugu kultur arloan eta agintzen dizuegu gainera itzuliko garela sail honetara, herri kirolen monografikoen sail honetara, herri kirolen berri zehatz hartzera. Kulturarloa Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturaren zabalkundeko tartea da.